Uste dut, beti ere, komeni dela bergogoraztea, eskema mentalak instalatu dituztela, eta eskema mental horiek beti ere gainditzeko daudela Euskal Herri osorako proiektu nazional bat defendatzen ditugunen artean. Beraz, ez dut esango Iruñara etorri naizela, esango dut Iruñan nagoela, eta esango dut Iruñara ez naizela etorri Euskal Autonomi Erkidego batetik, baizik eta Gipuzkoako herri batetik, eta Gipuzkoako herri batetik etorri naiz Euskal Herriko hiriburura, eta uste dut horrek psikologikoki eta politikoki baliogarria dela lehenik eta behin esateko, azken finean herri honen historia Nafarroan hasi zela, eta azken finean herri honen historia aurrera egiten eta egiten nahi baldin badu, Iruñatik eta Nafarratik pasatuko dela. Badakit orain, badirela hainbat eta hainbat jende okupatuak beste gauza batzuetan, baina guretzat lehenik eta behin funtsezkoa da hau esatea. Guk Euskal Herria Bildu bezala, Euskal Herri osorako proiektu nazional bat ordezkatzen dugu, ero ordezkatu nahi dugu, eta guk Euskal Herria bere osotasunean xede estrategiko bezala hartzen dugula, eta Euskal Herri osorako eskaintza politiko bat daukagula. Decía que desde nuestro punto de vista, la primera de las afirmaciones que hacemos en la capital de nuestra vieja nación, de este país, es volver a recordar que Euskal Herria Bildu lo que plantea es un proyecto nacional que tiene al conjunto de Euskal Herria como objetivo estratégico y como sujeto político. Por lo tanto, nosotros estamos hoy aquí, nosotras estamos hoy aquí, en la capital del país, con absoluta naturalidad hablando de cómo vemos al país y cuáles son los proyectos que defendemos para el conjunto del país.